Kaixo, Mikel Muñoz naiz, 2011. Urtetik Mexikon bizi naiz. Donostian jaio nintzen, 1985. urtean. Hirutxuloko hitzak elkarrizketatu nau, koronavirusak Mexikon sortu den egoeraren inguruan. Mexikon oraingoz ematen du egoera kontrolpean dagoela, beste herrialde askotan hartu dituzten neurri zorrotzak hartu ez badituzte ere. Ospitalak ez dute gainezka egin, naiz eta baliabideak eskatzen ari diren. Maiatzaren 8 eta 10 bitartean espero da pandemiak gailurra jotzea eta maiatzaren 30ean hasiko omen dira neurriak arintzen. Piskanaka normaltasunera itzultzen, hori da gaur egungo panorama eta, bueno, joango gara ikusten nola garatzen den. Mi esker eta besarkada bat.